Jan bat partekatzeko, hemen goiko botoi honetan klikatuko dugu partekatu. Momentu honetan pribatua da bakarrik, nik zabaldu dut. Ematen badiot, bi aukera agertzen dira. Pertsona jakin batzuekin edo taldeekin partekatzeko aukera, horretarako pertsonen edo taldeen posta elektronikoak sartu behar ditut hemen, edo estekaren bidez. Guk ikusiko dugu estekaren bidez. Klik egingo dugu, eskuratu estekan. Eta hemen mugatua atalean klik egingo dugu, eta aukera desberdinak agertzen dira. Gure domeinuko edozein erabiltzailearekin partekatzeko, edo kanpoko jendearekin partekatzeko. Guk aukeratuko dugu praktika egiteko azken hau. Orain, beste baimen batzuk eman behar ditugu. Zer nahi dugu erabiltzaileak egitea, ikusi, ala editatu. Kasu honetan, editorearen aukera emango diegu idatzi ahal izateko. Editorea. Orain, kopiatzen badute esteka eta ikaslei bidaltzen badiet, aukera izango dute idazteko arazorik gabe. Gogoratu, goiko partean ere, aukera hauek daukagu, baina gure ikasleen posta elektronikoak sartu behar ditugula. Momentu honetan, praktika egiteko, bekoarekin nahiko. Kopiatu esteka hau eta formularioan sartu.